20 ezer. Hasonlói tehetem, hogy nem akarom megjelni kínzolálni. Irola, a meta fuga se veia a túnia szervezó kénzelendó. Vés. Fudó a hola szelendőszó. Vésta. Iroli praktika szelendőszó. Mendien, a sírcelendő. Ez gondol landu dugu aztel son baserriti bizitza azalea dena. Diru gutxi ateratzen dutela bertatik. Nola lagundu diezaia dezue? Ba, hasu edozu, oso nago gorda da, eta ez da, irabazten, hauk nola lagundu dugu du. Ba, baserritaren eta aritzaitzan eta erkenturen azerren bidez eta lagundu dugu. Baserritarei esanen aldatik oso diru gutxi ordaintzen handiete. Hori konpontzeko zerbait egin aldezak ez duen? Hori ez dago gure eskumenen artean, hori espainiago gutxi bat. Zertan laguntzen diezue baserritarei? Ba, produkzio sistemak modernizatzen, prestazio lanak erresten, eskatu lana, makinaria berria uste duten gau laguntzen,